Directo, konponta, Unai, Iñaki, eta lehen ezkintzako zortzi ikasleen eskutik, aurtengo ara bertarateko abestia zuzenean! Bueno, esan bezala, gure erantzukizuna delako, denona, eta merezi delako. Euskaragatik eta, ospa dezagunez soilik egun batean, eta ospa ditzagun 365 egun euskaraz. Gure mezua hau betez labaizetara euskara izan da, beti izan da herriarena, herriarena. Zende gure roka, entzazazu, euskararen borroka, eta